Eta gaurkoan, administrazioan euskaraz taldeko kide batekin egoteko aukera izanen dugu, Nafarroako administrazioari dagokionez euskararen gaia izan ere nahiko eztabaidatsua izaten da. Fermin, arratsaldeon eta ongi etorri Fermin Zabaltza. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu, zer da administrazioan euskaraz taldea, nortzuk osatzen duzuen eta noiz sortu zen talde hau? Bueno, 2001 sortu zen eta helburua da administrazio euskalduna izatea eta euskara alor publiko guztietara zabaltzea. Orain batez ere, administrazioko langilea gara, baina ez dago mugatua. Administraziotik kanpoko jendea ere etor daiteke eta administraziokoak ez diren gaiak lantzen ditugu eta horixe. 2001 urtean sortu zen taldea, 2017an gaude. Aurrera pausorik ikusi duzu administrazioari dagokionez, politikoak ere gertatu dira gauza dexente, ez, azken urteetan? Talde hau sortu zenean, justo UPN ez zegoen boterean eta sekulako gurutza da abiarazi zuen euskararen kontra. Eta orain berriki aldaketa politiko handi bat izan da Nafarroan eta dudarik gabe hobera egin dugu. Oso ondo. Bueno, San Ferminei begira. Iruñeko udalean eztabaida dexente piztu egin da, hor objektu galduen bulegoan, ingelesa eskatu dutelako eta euskara ez delako beharrezkoa. Zer gertatu da honek? Horixe, zerrenda bat egin dute bulego hortan aritzeko eta esan dute atzerritarrei zerbitzua eta eman behar zaienez, ingelesa exigitu dute. Eta hori ez dago gaizki, baina, iruditzen zaigu, esan nahi dute, atzerritarrei ingelesezko arreta ematea ongi dago, baina ingelesak exigitzen bada, euskara exigitu behar dela, eta euskaldunei ere euskarazko arreta eman behar zaigula, ez? Ingeleseko arreta bermatzen den bezala, euskarazko arreta bermatu beharko litzatekela, ez? Eta gainera, ez dakit nola esan, iraingarri edo oso injustua iruditzen zaigu, atzerriko hizkuntza bat, estatus legalik ez duena eta euskara, baina estatus legal txikiagoa duena, euskararen aurretik jartzea, ez? Eta Iruñeko udalean, bereziki, agintari berriak euskaltzaleak baldin badira. Eta hori herritar batek kexa jarri zuen Nafarroko administrazio auzitegian, eta galdu du. Administrazio auzitegiak Iruñeko udalari eman dio arrazoia eta zigilegitzat jo du egin duena. Eta horixe. Eta beste bi kasutan ere gauza bera gertatu da, beste bi postutan ere derrigorrezkoa zen ingelesa edo frantsesa jakitea eta euskara berriz ez. Eta hor ere kexa jarri dira eta epaiaren zain gaude. Hori gaur egun gertatu da, baina pentsatzen dut aurreko urte guzti hauetan horrelakoak izanen zirela dexente, ez? Karo, esan nahi dut, joan den legegintzaldian, euskara, hori normala zen euskaratzen puntuatzen ere. Lehen esan nahi dute, aspaldian, egia esan, balduzen garaian eta UPN-erekin ere aspaldian, euskara puntuatzen zen normaltasunez edo, baina, barzinatik aurrera eta ez da puntuatu, eta gainera iduridu tabu bat dela, ez, orain euskara puntuatzea ez, eta holako gauza gertatzen dira, ez, gaur egun, udal abertzale batekin, euskal abertzale batekin, ingelesa edo frantsesa derrigorrezkoa dira, kasu batzutan, eta euskara ez. Beraz, San Ferminetan galduen objektu bulego horretara joaten baldin bagara, euskaraz hitz egiteko aukerarik agian ez dugu izanen, ez? Agian ez, kasualia ez behar da bai, baina ingelesez bai. Gaztelaniaz eta ingelesez bai. Osan, bestalde, Iruñeko udaleko ikuspegi orokorrari dagokionez, enplegu publikoaren eta euskararen gaian zera aztertu duzue? Iruñeko udal berriak 32 lan deialdi egin ditu, horietatik 19 ez du puntuatu euskara jakitea, eta gainerakoetan puntuatu du, baina askorekin, ez? Adibidez, euskara eta ingelesa gutxi gora bera berdin puntuatu ditu, ez? Horrek ez du zentzurik, ez? Postu horietan, turismoaz bada, ez da ingeleseko zerbitzurik eman beharrik, eta euskara berriz bai, esan dut.
Euskaldunei arreta euskaraz eman behar zaigu, euskara balio du lan hizkuntza izateko, baina ingelesak ez, orduan ez dakigu zergatik jarri diren parean, ez? Euskarari 10 puntu, ingelesari 8, eta gainera gehienez ere 10 puntuazio ematen zitzaion hizkuntza jakiteari, eta horretaz gain, Iruñeko udalean bi zerrenda egiten dira postu bererako, ez? Bat funtzionarien dako, barneko zerrenda da, eta bestea kanpokoen dako. Eta Iruñeko udalak egin duena da, barnekoen zerrendan ez puntuatu euskara, eta kanpokoen dako zerrendan bai, eta barneko zerrendak du lehentasuna, ez? Beraz, balantzia ez da oso ona, eta iruditzen ziagu Iruñeko udalak ez duela hildorik arlo honetan, ez? Ez nahi dute, posible da gaur deialdi batean euskara puntuatzea eta bihar ez puntuatzea, ez dago hildo markatu bat. Alde horretatik ez zaudete osados? Ez, nahi dugu euskarazko arreta bermatzea eta horretarako pausoak ematea eta pauso pentsatuak, ez du zentzurik hori gaur modu batean jokatzea, bihar beste batean, bai. Baina, hori ikus egiten da, ez? Azkenean administraziora gerturatzen garenean, ez bakarrik Iruñekora, baizik eta orokorrean, euskara erabiltzearena, ez? Eta euskara zartatuak izatearena batzutan izaten nahiko lan zaila, ez? Askotan loteria bada, ez? Badira euskaldunak, baina askotan gehienetan ez beren lanpostuak hizkuntza eskakizuna duelako, baizik eta badakitelako. Nafarroarekin aurrera eginez, enplegu publikoaren inguruan ere euskara eskakizunari dagokionez, Nafarroako administrazioan zenolako balorazio egin duzue? Gaur egun hezkuntza alde batera utzita, Nafarroako administrazioan lanpostuen 1% ere ez da batak ere ez du hizkuntza eskakizunik, beraz, tamalgarria da. Eta gainera, lan deialdi gehienak, lan deialdi gehienetan, ez aurreko gobernuarekin, ez berriarekin ere, ez da euskara puntuatzen. Administrazioan sartzeko bi bide daude, bat da oposizioena, hori azterketa hutsa da, eta bestea da lehiaketa oposizioa. Hor egiten da azterketa eta gero merituak baloratzen dira. Lan deialdi gehienak oposizioak dira, eta beraz hor, ez da puntuatzen. Adibidez UPNek bai, azkeneko urteetan baloratu zuen ingelesa oposizioetan, baina gobernu berria sartu denetik gertatu dutena izan da, ingeleseko proba hori kendu duela oposizioetatik, baina ez du euskara baloratu. Orduan oso lan deialdi gutxitan eskatzen dira, baloratzen da euskara, batez ere osasunbideko lanpostuetan. Eta hor ere, alemana, frantsesa eta ingelesa euskara baino gehiago baloratzen da. Adibidez, eremu euskaldunean edo legeak ez euskaldun deitzen duen horretan, alemanari 2 puntu edo ematen zaizkio, eta euskara ez da puntuatzen ere, eta eremu mistoan, plaza publiko gehien dagoen lekuan, alemana euskararen gainetik baloratzen da. Eta bestalde, usten badiazu, sakonduko dut hortan, guk uste dugu, bai aurreko gobernuak, bai gobernu honek eremu euskaldunean legea urratzen duela. Izan ere, oraingo arauek diote, eremu euskaldunean, euskara jakitea nahitazko ez bada, meritu gisa baloratu behar dela, uste dute 6%. Eta gobernuek egiten duten, aurrekoak eta oraingoak egiten dutena da, oposizio bat egin, hizkuntza baloratu gabe, euskara baloratu gabe, erdera bai, biztan da. Eta gero zerrenda hori erabiltzen dute Nafarroa osorako baita eremu euskaldunerako ere. Beraz hor, ez da betetzen legeak diona, ez da, postu horiek betetzen dira eta deialdian ez da euskara baloratu. Bestalde, salatu nahiko genuke, leku aldatze lehiaketetan, konkurso de traslado direlako horietan. Gure ustez apartheid bat gertatzen ari da euskaldunekin, hau da, zuk lanpostu baldortzen baduzu eta lanpostu horretarako euskara jakitea nahitazkoa da, gero ez dizute uzten leku aldatze lehiaketetan euskara nahitazkoa ez duen beste postu batera pasatzea. Eta hori apartheid bada, euskaldunak elebitunak gara, badakigu erderaz,
eta beraz ez digute murriztu behar beste postu batera joateko aukera, ez? Eta ja aukera aprobetxatuko dut baita ere, salatzeko lekualdatze lehiaketetan askotan gardentasun falta dagoela, ez? Adibidez, osasun bidean, esaten da, lekualdatze lehiaketa bat eginen da eta meritu hauek hartuko dira kontuan. Meritu guztiak zehazten dira, esaten da, lako ikastaroa egiteagatik alako puntu hartuko dira, atzerriko hizkuntzen kasuan ere esaten da, alemana, ingelesa, frantsesa jakiteagatik hainbeste puntu emanen dira, eta euskarari dagokionez askotan egiten dutena da, eta euskara 55/2009 foru dekretuaren arabera puntuatuko da. Eta zenbat puntu dira horiek, ez? Parte hartzen duenak ez daki. Horren parte hartzen duenak jo behar du ez dakiz legetara, foru dekretutara, irakurri, interpretatu, kalkuluak egin, hori gure ustez gardentasun falta da, eta gaizki pentsatuta iduridu dela modu bat izkutatzeko euskara atzerriko hizkuntza baino gutxiago baloratzen dela. Eta, hori xe. Beraz, orokorrean pixka bat neko egoera tamalgarria dugu, ez? Bai, guztiz, bai. Nafarroako administrazioari dagokionez. Bai. Osoni. Bukatzeko, euskarazko foru dekretua onartzen denean egoera hau aldatu daiteke, izanen ditugu abantaila gehiago administrazioan euskaldunok, ala ez? Guk interpretatu dugu ez, esan nahi dut, gu nahiko ezkorra gara, nahiko genuke okerregotea, baina ikusten duguna da foru dekretu berria oraindik ez da onetsi eta urtebeteko epea izanen da, zehazteko ze lanpostutan izanen den hizkuntza eskakizuna euskeraz eta ze lanpostutan izanen den meritua. Eta, esan nahi dut, oraindik ez da onetsi foru dekretu berria, gero urtebete pasatuko da eta gero ja hauteskunde bezperan egonen gara. Zaila da pentsatzea hauteskunde bezperan gai delikatu honi helduko diotela, ez? Guk uste dugu soleski ez dela funtsean deus eginen gai honetan, behintzat legintzaldi honetan, aldaketak irauten badu, Eta bestalde, ez dakite, foru dekretu berriarekin, adibidez esaten da, euskeraren balorazioa onditu eginen dela, ez? Baina, gertatzen dena da, Nafarroako gobernuaren lan deialdi gehienak oposizioa direla, eta oposizioetan ez dira merituak baloratzen, eta beraz ez da euskara baloratzen. Beraz, nahiz da esan, euskararen balorazioa merituetan asko ondituko dela, gero, lan deialdiak oposizio lehiaketa izan ordenez oposizio badira, orain arte bezala, euskararen balorazioa zero izanen da. Eta ez dugu motibo hori pentsatzeko hori aldatuko denik. Bestalde, iruditzen zaigu, igual gobernuak herritarrei argitu beharko liekela, orain sindikatuek batez ere euskararen kontra daudenek eta oihartzuna eman diote halako foru dekretuan agertzen den taula bati eta hor esaten da euskara inbeste baloratuko da eremu euskaldunean, eremu mistoan, baina nik uste dut herritarrei ez zaiela harritzen, hau da bidez esaten duenean eremu mistoan gehienez ere 14 puntuatuko da euskara, ez da deialdi guztiaren 14 izanen, baizik eta oposizio lehiaketa batean zati bada azterketa, eta adibidez, horrek du pisu handiena, adibidez 70 puntu, gero merituko 30 puntu adibidez, eta 30 puntu horiei aplikatuko zaie porcentaje hau, esan nahi dut. Eta hori gehienez ere, esaten dut gutxienez 7,7 eta gehienez 7,4, esan nahi dut. Gu bildur gara aldaketa hutsaren hurrengoa izanen dela. Eta bestalde, aprobetxatuko dut. Adibidez, lekualdatze lehiaketetan gertatzen den apartheida hori ez da aldatuko foru dekretu berriarekin. Hori foru lege batean jasoa dago eta foru dekretuak ez dio horri eraginen, beraz, printzipioz horrek bere horretan segituko du. Eta, hori xe da. Etorkizun oso argirik ez dugu, ez? Guk oker egon nahiko genuke, baina uste dugu legegintzaldi honetan enplegu publikoaren eta euskararen arloan ez dela aldekatu handirik izanen. Gainera lehenago aipatu duguna, ez? Ze garrantzitsua dena adibidez euskararen normalizaziorako administrazioan aurrera pausa gehiago ematearena, ez? Bai, dudarik gabe, bai. Zenbat euskaldun ez den Nafarroan, ez? Egia esan oso ongi ez direnak defendatzen agian gaztelaniaz, eta beharrezkoa dutela euskaraz. Bai, eta egitea.
Adibidez hori, esan dut hori, ez dakit nola esan, bueno, guk uste dugu gutxienez ere, bueno, ez dakit gutxienez ere, baina presakoena dela ere euskaldunean behintzat, bueno, ez dakit, neurriak hartzea eta hasteko legea betetzea, esan dut, legeak esaten badu euskara baloratu behar dela, gutxienez ere legea bete eta ehuneko 6ko puntuazio hori eman, bueno, lan deialdietan. Eta, bueno, bai, gauza asko dago egiteko. Ikusiko dugu, hemendik aurrera zer gertatzen den. Mila esker, Fermin. Eskerrik asko zuei. Eta on izan. Eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko.